Nola iristen da taldea neurketarako aurreko jardunaldian jasotako porrotaren ostean? Bueno, nik uste dut porrota gogorra jaso genula, eta horrek eman behar digula ere bai, ez? Zer pentsatua. Egia da guri gola sartzea orain arte, aurkariei kostatu zaiela eta azkeneko partiduan, ordu erdiran lau jaso genituen, ez? Orduan, zaila izan zen hori digeritzea, eta batez ere, hausnarketa egin, eta partidu hau kasu honetan, inoiz baino gogo gehiagokin, ez? Hartu eta joan Badajozea, ez? Horrela hartzen dugu partidu hau. Ze iritzi duzu Santa Teresa taldearen inguruan? Santa Teresa gu bezala igo berria da, eta gertu dago. Azkenean partidu batetara dago, zulotik ateratzeko, partidu bat edo bi, eta nik uste dut beraiek badakitela, garrantzitsua dela, etxeko partiduak ateratzea, beraz, beraiek badakite igandean, aurrean, final badakatela, eta denakin aterako diala. Nolako partidua espero duzu igandean? Partidua zaila izango da esan dugunagatik. Beraiek badakitelako, ja gero eta aukera gutxiago geratzen diela, eta guretzat ere zaila izango da, beraien zelaian egokitu beharko gea, zelai artifiziala da, gurea ere bai, baina oso botetsua ematen du zelaiak, eta gero gainera ere, jendea sartzen da, eta jendearekin, beraien jarraitzaileekin, jolasten ari dira, beraz hor, jakin beharko dugu, ez, pixka bat hortaz aislatzen, eta oso zentratuak sartzen, ez? Partidu itxia, aukera gutxikoa izango dela iruditzen zait, eta ondoen defenditzen duenak ziurrenik eramango du partidua. Eta nola ikusten duzu taldea eta bajaren bat ba al dago iganderako partidura begira? Printzipioz Sara aste honetan lesionatu zaigu aste hasieran, eta hor gaude, zalantzan gaude, ikusiko dugu, gaurko azken entrenamenduan, sartzen den edo ez, eta bestela beste guztiak, konbokatorian sartzeko, prest daude. Eta taldea ja eta azkeneko galdera, euskeraz nola ikusten duzu? Taldean nik uste dut, gogoa dakala igandeko partidua iristeko batez ere, azken partidua eta gero, ez? Beraiek ere badakite aukera gero eta gutxiago diala, denok dakigu, eta partidua guretzako garrantzitsua da iruditzen zait, ez? Ez da guretzako final bat, beraiek nik uste dut hor gehiago daukatela jokuan, eta nik uste dut ikusita taldeak nola entrenatu duen astean zehar, taldeak nahi du, partidua iritsi, eta taldeak, gogotsu dago zentzu horretan, igandeko egun txar hori ahazteko, ahalik eta azkarren jolastea delako onena, eta hori da transmititzen duena taldeak momentu honetan. ¿Cómo llega el equipo a este partido tras el resultado de la pasada jornada? Es verdad que fue un resultado duro, ¿no? Es difícil de digerir, ellas también, cuando hemos sido un equipo que ha recibido muy pocos goles y ha competido en todos los partidos, y de repente, a la media hora, en casa además, nos encontramos con un 0-4, ¿no? Al descanso también, y pa la media hora, ¿no? Es verdad que luego el equipo, dio la cara a la segunda parte y es eso, sabemos que estamos en primera y que todos los partidos tenemos que salir, al 100%, si no, cualquier equipo, te pinta la cara, ¿no? ¿Qué opinión tienes sobre el equipo rival, que es el Santa Teresa? Pues me parece que es un equipo que, como el nuestro, ¿no? Un equipo que está en primera, es un recién ascendido y es verdad que, le cuesta ganar, pero me parece también que es difícil ganarles a ellas, ¿no? Es un equipo que está compitiendo, es verdad que igual le falta algún punto, ¿no? Alguna victoria más, su casillero, y yo creo que ha estado cerca en muchos partidos, pero me parece que es un equipo que es muy difícil, ¿no? Es muy difícil. ganarle fácil y por tanto será un partido, yo creo que muy igualado, ¿no? Al hilo de lo que decías, ¿qué tipo de partido esperas? Pues, a ver, yo creo que va a ser, ellos juegan con público, nos van a apretar desde el minuto uno, saben que se juegan mucho, pues en ese juego directo tendremos que estar muy concentradas. Será un partido difícil. O sea, yo creo que el equipo que mejor defienda, yo creo que se va a llevar el partido. ¿Cómo está el equipo y hay alguna baja de cara al partido del domingo? Bueno, en principio yo creo que el equipo está con ganas, ¿no? Después del último partido está con ganas de que llegue el domingo. Y a partir de ahí es verdad que tenemos la duda de Sara. Durante la semana se nos lesionó, pero bueno, tenemos esa duda que lo vamos a decidir entre hoy y mañana, ¿no? Si no, todas las demás están disponibles y bueno, o sea, si tenemos la baja de Sara también, creo que estamos suficientes para ir a Badajoz, ¿no? Muchas gracias. Zuei.